Joseba Zironek bihar beteko du urtea Iruñeko alkate karguan, iazko abenduaren 28an jaso zuen aginte makila, eta jakina den bezala EH Bildu geroa bai eta Zurekin Nafarroa koalizioek osatu zuten gobernua, eta azkenik Alderdi Sozialistak eman zion babesa. Joseba Ziron, egunon? Egunon, zer moduz? Urte bat karguan, zorionak, beraz? Eskerrik asko, nik uste baietz zoriontzeko modukoa dela, bai noski maila pertsonalean baita hiri mailan ere. Aizu, nola gogoratzen duzu atzera begira jarrita, ezta? Duela urtebeteko zentsura mozioaren goizura. Bueno, ilusioz, bigarren aldia zen, enun eskuratzen genuen alkatetza, eta nik uste, nola batzutan gaur egun ere pentsatzen dugun, orain berriro gazte banintz hau honela ingo nuke edo gauza hauek aldatuko nituzke bigarren aukera bat bezala, ez? Bigarren aukera, ni oso harro nago 2015-etik aurrera nola egin genituen gauzak, baina egia da ere, hori ez, behin honetan beste lasaitasun batekin eta beste, ez dakit, ziurtasun batekin egiten ari garela gauzak. Aizu, bigarren legealdia duzu alkatetzan nolakoa izaten ari da, bigarren etapa, hau, maila personalean? Bueno, banekien nun sartzen ari nintzen, eta orduan, pues ez dakit, pensatzen dut maila batean lasaiago, ilusioa bere hortan mantendu dugu, beti momentu guztietan, badakigu asko kostatzen duela onaino iristeak, eta orduan, familiak badaki zer den, orain ja seme alabak 26 eta 23 urte, 26 eta 24 urte dituzte, eta orduan, pues ez dakit, helduagoak dira, ja ez dute horren beste somatzen aitaren falta etxean. Eta maila politikoan, Joseba, gogoratu dezagun, alkate izan zinela 2015 eta 2019 urteen artean, aurreneko aldiz, lau alderdik egin zenuten bat, EH Bildu geroa bai, Karantzadik eta Ezkerrak. Legealdiaren azken zatian desadostasun zenbait izan ziren eta gobernutik kanpo geratu ziren azken bi alderdi horiek. Nola gogoratzen duzu etapa politiko ura? Denak berria zinetelako, ez da? Bai, lehen esan dizut, lehen oso harro nago, pesatzut gauza oso interesgarriak egin zirela, zerotik abiatzen ginen, etzen erraza ez da ere, gu bost zinegotzirekin geunden garai hartan, eta orduan gehiengo bat lortzeko beste 9 botu gehiago behar genituen, eta hori benetan oso zaila da. Eta gero, beti garai hartan ere komentatzen genuen, eta nik behin baino gehiagotan esan nuen, importanteena etzela momentu horretan zer gertatzen zen, baizik eta importanteena zela erakustea gauzak egiteko beste modu bat badagoela, eta modu zintzoa dela jatorra. Eta nik uste dut hori horrela izan zen, eta neurri haundi batean pensatzen dut aurtengo alkatetzaren zimentuak 2015-2019 tarte horretan jarri zirela. Aizu, Joseba, bigarren legealdi honetan lotuago ikusten duzu zuen burua? Sozialisten babesa ezinbestekoa duzuelako, naiz eta kanpoan egon, PSN-eren eragina handia da hartzen dituzuen erabakietan, sozialistek babesa garesti saltzen dute? Hori beti gertatzen da toki guztietan, zen dut, orain biltzen garenean 8 zinegotziren botua finkatzen dugu, gauzen inguruan talde, udal talde barruan adostasunetara iristen garenean, baina gero hortik aurrera behar duzu atea joka pasitxoetatik eta lortzeko gehiengoa. Hori ere gertatzen zen 2015-etik aurrera. Beti da komplikatua, baina, koalizio gobernuek eta horrelako ezaugarriak dituzte, toki guztietan, Iruñeko udalean eta baita ez dakit, estaduetan ere, beti gertatzen da. Ez da inoiz erraza izaten, partidu ezberdinak gara, tradizio ezberdinarekin, eta, gauzak eta adostasunak benetan landu behar dira. Komplikatua da, baina hortan erabaki bakoitza da, hori ez, kasi reto bat. Oso galduta zaudenean, Pedro Sánchezi deitu, ez da? Nola egiten duzu? Bai, batzuk horrela imaginatzen dute hemengo alkatetzaren lorpena, ez? Hor Arnaldo Otegi eta Pedro Sánchez negoziatzen da, zuk aurrekontuak ematen dizkiazu eta nik Iruñeko alkatetza. Ez dakit nik uste dute seriotasun gehiagorekin hartu behar dira gauzak. Zu PSN-eri gobernuan sartzeko aukera
egoera luzatu diozue, sozialistek nahiko lukete gobernuan sartzea, gobernura batu? Pues bueno, hori, haiek erantzun beharko lukete. Nik uste egunero gurekin lanean dauden PSN-eko zinegotziak pentsatu nahi dut, gustora sartuko zirela. Badakitelako funtzionamendua zein den, eta pesatzen dut ez dela eroso izan behar beti, hori ez ezenak barreratik ikustea. Baina, orain prozesu batean gaude, eta ni ziur naiz, iritsiko dela momentu bat nun, Iruñean dagoen gehiengo aurrerakoi ura, benetan horrek isla izango duela udal gobernuan, ere? Sarrerako honetan balantzea egiten ari gana, azken hilabeteotakoa, eskuineko oposizioarekin harremana baretu da, ez dirudi, edo oraindik ez dute onartu nahi agintea galdu dutela. Dolu horretan daudela, iruditzen zaizu, hitz gogorrak entzun ditu haien ahotik zure kontra, udal gobernuaren kontra, eta PSN-eren kontra, legitimitaterik ez duzula, alkatetzan egoteko, eta bar? Ez dute dolua oraindik egin. Nabaritzen da argi eta garbi UPN eta PPren artean biak dira eskuineko oposizioko partiduak eta gurekiko jarrera batean eta bestean guztiz ezberdina da. Nik uste, nik esperientziatik gainera hitz egiten dut, ze nik alkatetza ere galdu nuen 2019an badakit hori zer den. Eta inorken induen ikusi telebistetatik edo irratietatik eta hor ez negarrez ez da irainak botatzen ez da ere. Politika batzutan jartzen zaitu goian eta beste batzutan azpian. Eta onartu behar duzu profesionaltasunez. Ez dolua egin behar duzula gogorra da dudari gabe, ez? Eta bidegabekeria bezala perzibitu dezakezu iristen denean momentua, baina onartu behar dugu politika horrelakoa dela. Aizu, beraz, harremanak tenkatuta daude sarritan, bizikidetza, konbibentzia lantzeko asmoa nabarmendu duzue zuen lehentasunen artean, ez da? Nola gauzatu daiteke hori, nola gauzatzen ari zarete, udaletxeko batzarre aretoan biziden tensio, esate baterako, gero somatzen duzue hirian herritarren artean, zein da egoera? Ez, nik uste dut horra, arrakala handia dagoela instituzio eta kalearen artean, eta hori gainera gertatzen da politikan arlo askotan. Baina nik uste dut elkar bizitzari dagokionez, eta ideologia ezberdinei dagokienez, kalean gauzak beste normaltasun batekin bizi direla, eta hori da batzutan politikoei gertatzen zaiguna. Ez, instituzio barruan, nire kasuan udaletxe barruan, ematen du bertan dauden polemika txikiak, askotan batere garrantzi gabekoak, hori ez, baldintzatzen dutela hiriaren bizitza. Eta gero ateratzen zara kalera eta jendea ez dago hortan. Ez, jendeak, bere eguneroko kezkekin dago. Badago arrisku hori, ez, apizka bat, piztinan balitz bezala oina galtzearena, ez? Ezin duzu realitatetik. Nik horregatik adibidez alkatetza galdu nuenean eskatu nuen bolondrez, gainera nik eskatuta ikastorara itzultzea. Enuelako galdu nahi realitatearekiko kontaktu hori. Hori oso importante da. Galtzen duzunean kontaktu hori, galduta zaude. Aizu, hiriaren egoerari buruzko eztabaida izan zen aurrekoan, duela 2 aste, oso gerazpanago, zein da egiten duzun balantzea, agintaldiaren lehenengo urte honi dagokionez, ezta? Zertan egin du aurrera Iruñeak? Bai, nik uste dut objektiboa dela, benetan ezin dela ukatu gauzak aldatu direla. Gauzak aldatu dira zentzu garbi batean, udal politika jarraitzen dutenentzat behintzat. Eta da, orain dela urtebete proiektuak ez zirela mugitzen, hiria paralizatua zegoen, geldirik zegoen guztiz, eta orain berriz gauzak mugitzen ari dira. Mugitzen ari dira, batzutan eta zaun eta zein arlotan, ados nago, ez guk nahiko genuken abiaduran, baina gauzak mugitzen ari dira. Etxe bizitza plan bat badago martxan, herripa gainean edo eta zandu zelain dauden arazoak mugitzen ari dira. Azkenean, Sarasate pasealekuaren reforma ere mugitzen ari da, 2 urtetatik 2 aurrekontuak atera ditugu aurrera, eta ezin dugu ahaztu hori dela urtean zehar edozein instituzio batetan kudeatzen den espedienterik importanteena. Eta 2etatik 2 lortu dugu, beraz gauzak mugitzen ari dira. Gero, batzuentzat noski izango da azkarregi, beste batzuentzat gehiegi eta beste batzuentzat gutxiegi. Baina, hori normala da eta
onartu behar dugu. Aizu, euskararen inguruko gaiez ere solastu nahiko genuke, aurreskolen inguruko polemika puripurian da, hirian diren 19 aurreskoletatik bakar batek soilik eskaintzen du euskarazko murgiltze eredua. Zure lehenengo legegintzaldian gogoratu dezagun 4 izan zirela, euskalgintzak eskatu du auzo guztietan bermatzeko euskarazko aurreskolak elkarretaratzeak izan dira, azken aste hauetan UPN-ren garaietan biziren, eta orain bat oso krezpanago aurrera pausorik emateko asmorik bada arlo honetan. Bai, noski, argi dago, nik beti esaten du gauza bera, hiritarrek, hiriaren erradiografia bat pasa digute. Nun gehiengoa lortzeko bilatu behar dira oraindik ere botu gehiago. Nik 14 zinegotzi izan banu nire taldekoak, pues segurezki gauzak beste abiadura batekin mugituko genituzken. Baina orain gauzak dauden bezala, pues gehiengoak bilatu behar ditugu, eta horretarako gehiengoa lortzeko PSN-ren botuak adibidez beharrezkoak dira. Eta orduan, karo, pues ritmoak negoziatu behar dira beraiekin. Nik aitortu behar dut, dudari gabe gainera, eta ez dut problemarik ere horrela aitortzeko politika sozialetan edo etxe bizitza politikan erraztasun gehiagorekin lortzen ditugula akordioak PSN-rekin. Baina hizkuntza politikan badakigu urrun gaudela eta urrun egon garela betidanik. Orduan, nire arazoa da negoziatu behar du dela eta adostasunetara iritsi behar du dela. Momentu honetan eta euskarari dagokionez, argi dago ez dagoela gehiengo bat udal araudia aldatzeko, ez dago, oraingoa paktatu zuten PSN-ek eta UPN-ek, eta beraz, hau da, nolabait, haien udal araudia, haien ordenantza. Konformatuko ginateke hori orain beteko balitz, baina orain arte behintzat hori ere ez da bete. Eta guk, nahi duguna horren inguruan da, hori ez, normalizazio plan bat bultzatu. Jaketa ez dagoen gehiengorik udal araudia aldatzeko, gutxienez, guazen egitera, diseinatzera, paktatzera, normalizazio plan bat. Eta hori lortzeko, ikuste, benetan, zintzoki, lortzeko bidean gaudela. Eta aurrezkolei buruz beti esan dugu gauza bera, legeak esaten duena da euskara bultzatu behar dela. Ez dela bakarrik asetu egon daiteken eskaria, baizik eta bultzatu ere. Momentuz, konformatuko ginateke noski, eskaria eta eskaintza parekatuko bagenitu. Horrekin, ja, pensatzen dut, benetan lorpen handia izango zela. Horretarako, aurrezkolen aferari dagokionez, lortu beharko genuke, gutxi gora bera, 123 euskarazko eskaintza izaten. Hori, parekatzeko eskaintza eta eskaria. Ez dut esaten, legeak esaten duen betetzeko. Legeak esaten duen betetzeko, gehiago beharko genuke. Nik uste dut, hortan negoziatzen gaude, nik uste dut, PSN-ren jarrera malguagoa dela, orain dela 4 urte baino, eta benetan espero dut horretan ere gehiengoak eskuratzea. Nolako erritmoa ikusten duzu PSN-en, ezta? Euskararen inguruan oraindik ere motel, itxura guztien arabera, baino esaten duzu aurrera pauso txikiak ematen ari direla. Horretan ere, igual gero azarratuko dira nirekin, baina horretan ere nik orain ikusten dudana udaltan, nik beti udaltaldeari buruz hitz egiten dut, orain udaltaldean dagoen, ez dakit, giro ezberdina da. Aizu, dena den, zentsura mozioaren akordioak aurreskoletako euskararen eskaintza zenbateraino jasotzen balin bazuen, pakto horretan bazegoen aurreskoleen inguruko inolako adierazpenik? Hombre, kopuru zehatzei buruz eta nik gogoratzen dudanez behintzat etzen inolaz ere hitz egiten, ez? Hitz egiten zena, badakizue, azken finean legeak esaten duena, Baskuentzeren legeak esaten zuen hasieratik, dela, euskara bultzatu behar dela, pausuak eman behar ditugula euskara bultzatzeko. Hortan ez dago arazorik. Arazoa dago gero, claro, hori nola eramaten duzun errealitatera, nola aterrizatzen duzun zaldi potolo hori. Baina nik uste dut teorian, hitz potoloetan adostasun hori badagoela. PSN-en kontzienteak direla euskara
guztion hizkuntza dela, Iruña badela bi hizkuntza dituen hiria eta pausuak eman behar ditugula. Gero, berriro errepikatuko dut, hori gero nola eramaten den errealitatera askotan, eramaten gaitu erritmo ezberdinak hartzera. Aizu, aurreskolak alde batera utzita, baino euskararen eremuan jarraituta. Euskararen ordenantzari buruz, hitz egiteko tartetxo bat. 2019an onartu zenuten euskara eta gaztelania atalez atal berdintzen joateko araudia, bereziki lanpostuen hizkuntz profilari dagokionez, herritarrekiko harremanari dagokionez eta hiriaren paisaiari reparatzen zenioten bereziki mailak alkatetza lortu ostean UPNek ordenantza aldatu zuen, euskaraz etzekiten herritarrei eskubideak murrizten zitzaizkiela argudiatuz, enplegu publiko bat lortzerako bidean esate baterako, PSNek UPNren ordenantza aldaketaren alde egin zuen. Egungo euskararen ordenantza aldatzeko biderik, asmorik ikusten duzue? Asmoa bai, beti, ez, eta helburuetako bat izan behar da, baina kontzienteak izan behar dugu ze errealitatetan mugitzen ari garen. Zuk diozun bezala, guk 2015-2019 aldatu genuen, eta jarraian, ez, gehiengoa aldatu zenean, berriro UPNek aldatu zuen, PSNren babesarekin. Orduan, orain dagoen udal ordenantza da PSNrena. PSNek bultzatu zuena. Bere murrizpen guztiegin. Horregatik, esaten nuen lehen, behar bada udal araudia aldatzea baino, hori komplikatua baita, joan behar dugu beste motetako akordioetara. Horietako bat izan daiteke, adibidez, hiri paisaia aldatzen joateko normalizazio plan bat bultzatzea, baina benetan pentsatzen dut epe motzean behintzat ordenantza aldatzea oso komplikatu izango dela. Bueno, gai izarra, erorien monumentua, ezta, aurten. Horretaz ere galdetu nahiko nizuke, eraikuntza faxista hori adiera berritzeko akordioa lotu duzue Bildu Geroa Baik eta PSNek, zergatik erabaki duzue ez ereiztea, ez botatzea? Hori ez da nire erabakia izan, nik noski nire iritzia badudala horren inguruan. Por supuesto, noski baietz, baina ez da guk hartutako erabaki bat inolaz ere. Vamos a ver, nik beti esaten dut, orain, alkate bezala, pentsatzea, bihar goizean hasi naitekela eraikina botatzen, eraizten, hori da, politika zer den ez ulertzea. Batetik, ez dudalako horretarako finanziaziorik, eta finanziazioa lortzeko beharko nuke gehiengo bat, orain ez dudan gehiengo bat, hori alde batetik, finanziaziorik gabe, ezin da horrelako eraikin bat bota. Eta bigarrena, babestua dago, baina hori da zerbait objektiboa, eraikin katalogatua da. Eta katalogatua dagoen bitartean ezin da bota. Eta beraz, nik beti esaten dut, eraikin horrekin zer egingo dugun, eraitsi edo resignifikatu nahi duzun bezala, zerbait egin alizateko, 3 pausu, 3 geltokitatik pasa behar dugu. Bat da partiduen arteko akordioa. Hori da orain egin dena. Partiduen arteko akordio bat, babesteko, ados jartzeko, ze prozesua eraman behar den. Hori da lortu dena. Bigarrena, katalogatua dagoen aldetik, babes hori eliminatu behar da. Udalak ezin du eliminatu behar du parlamentuak. Eta beraz, parlamentuan egongo da bigarren asaltu bat, ez? Egongo da bigarren garai bat parlamentuan. Eta gero, 3. momentu batetan, iritsiko zaio udalari kontua. Eta udalak erabaki behar du ze prozesu, ze ideien lehiaketa edo ze posibilitateak jarraitu behar diren. Baina, pausu bat, bete gabe ezin da urrengora pasa. Eta horretaz oso kontzienteak izan behar dugu, eta hori da, behin eta berriro gainera udal zerbitzu juridikoek esaten didatena. Dena den, lehenengo geltoki horretan gaude, akordio politiko horretan, 3 alderdi, Bildu Geroa Bai eta PSN, eta bereziki adiera berritzeko apustu horren alde egin duzue, ezta? Bai, gu kontzientea gara Bildun, nire formazioan iritzi oso ezberdinak daudela,
ez? Batzu daude dudari gabe botatzearen alde eta ez dute besterik nahi, eta beste batzu berriz, hori ez, hori ez, eraikina aldatu, birmoldaketa sakon bat egitea, iritzi ezberdinak daude. Baina PSN-ren baitan oso garbi esan ziguten eraikinaren erainzketa ez zutela onartuko. Orduan, ze aukerak zauden? Baldintza horretan ze aukerak zituen Iruñeko alkateak kontutan hartuta ez duela finanziaziorik, partiduen arteko akordiorik gabe eta gainera ezin dela ezta ere deus egin babesa duen bitartean, pues bi aukera zeuden, edo adostasun batetara iritsi PSN-rekin, edo bestela deus ez egin. Eta deus ez egitea zen guk onartzen ez genuen aukera bakarra. Akordioaren berri ematerakoan EH Bilduko buru, Miren Zabaletak azpimarratu zuen batetik, egun historiko bat zela. Egun historikotzat jotzen duzu zuk ere? Nik bai, noski baietz. Iruditzen zaidalako, orain dela urte batzuk, eta inzuzen ere, alkate hau, alkatetzara iritsi zen arte, antxe, zeudela, Mola, Sanjurjo, eta beste hainbat militar fascista, eta gainera, tokiak jarraitzen zuen Plaza Conde Rodezno izenarekin, eta hori gertatu baino lehen beste inork etzula pausurik eman, beraz guk eman genituen lehenengo pausuak, eta guk emango ditugu hemendik aurrera baita ere pausuak, guk ematen ez badigu inork ez ditu ematen. Aizu, Carlos Hirugarrenaren avenida horretan aurrera begiratzen bali badugu kupula hori, ezta? Kupularekin zer egin? Horretaz, pensatzen dut hitz egin duzuela, eraikinaz, bere egituraz, hori aldatzeko edo eraldatzeko aukera badago, zer egiteko asmoa dago, guazen partez. Bueno, hori galdetzen didatenean, didazuenean, beti erantzuten dut gauza bera, ez? Politikoi dagokiguna dela, markoak diseinatzea, gero imaginazioa teknikoek jarri beharko dutela. Horrekin zer egin daiteken? Pues idearik ez, baina seguro nago guk behar bezalako ideien lehiaketa bat sortzen badugu, Sarasate pasealekuan gertatu den moduan, etorriko direla, Sarasaten gertatu den bezala, Europako arkitekto talderik hoberenak, esatera zer egin daiteken. Nik uste dut adibideak daudela munduan oso ezberdinak, Alemanian adibidez, beste toki batzuetan, nun horrelako eraikinak eta konplexuagoak eraldatu diren. Imaginazioa arkitektoei. Eraikinaren zati txiki bat ere txiko dela entzun izan dugu, ezta? Hor, vamos a ver, erorien monumentuan badaude objetiboki, hori ez, fascistak diren elementuak. Inskripzioak, arlauzak, en fin, badira objetiboki fascistak direnak. Gero badira beste batzuk, kupula bezala, badela subjetiboa. Igual, kupula batek ez du adierazten berez fascismoa. Kupulak daude mundu osoan, eta gainera etorbideen bukaeran Europa osoan badaude pilo bat. Hoiek dira elementu fascistak, baina subjetiboak. Zergatik, nik eraikin hori beti lotu dudalako fascismoarekin, ez? Eta orduan, batzuk eta besteak berdin dira mingarriak jendearentzako, ez? Batez ere, sufritu duten pertsonentzako. Eta orduan, hortik aurrera, nik pensatzen dut tratamendu oso ezberdinak eman ahalko zaizkiela. Baina, kontzienteak izan behar dugu, hor dagoen eztabaida bakarra edo arazo bakarrez dela memorialista, hor badago beste elementu bat ere dela hirigintzari dagokionez. Ezta, begira, 2015 etorri ziren, Europatik etorri ziren arkitektoek esaten ziguten, baduzu hemen Iruñan gran avenida edo gran bia bat, ez, dela Carlos Hirugarrenarena. Eta bi espazio simetrikoak direnak, Gaztelu plaza eta Askatasun plaza. Da begira, ze funtzionamendu ezberdina duten. Ezta, zer gertatzen zaio enparantza horri, ez, Askatasun plazari, zer gertatzen zaio ez funtzionatzeko.
Eta adibidez, bueno, pues badira elementu batzuk, bi hegalak objektiboki ezibak direnak, ezibat direnak, mosten dutena bidea, eta orduan, nik uste dut, objektiboki ere argi ikusten da elementu hoiek kakotzen artean sobran daudela. Kupula, bueno, pues izan daiteke baita ere, zergatik ez, oso ideia politak eta oso ezberdinak egon dira honetaz reflexionatzen hasi garen momentutik, baina berriro errepikatzen dizut, guk jarri behar ditugu markoak eta baliabideak, eta gero arkitektoi dagokie imaginazioa jartzea. Aizu, eta hemendik aurrera emanen diren pauso horiek aipatu dituzunak, ezta? Badago bermatzerik UPN gobernura iritsiko balik ez duela akordioa eta egindakoa aldatuko berriz? Nik uste dut UPN-eren arazoak erorien momentuarekin direla, ez dakit, segurezki haien ADN politikoan daramate, baina hortik ez dakit, buelta ematera, atzera jotzera, ez dakit noraino haien oinarri sozialak ere onartuko zuen. Nik pensatzen dut ezetz. Nik uste UPN eta eskuina oroarraiek erantzun beharko lukete, baina haien helburua da ahalik eta gutxien aldatzea, eta ahalko balitz goiko terraza horretan taberna bat jarri eta trivializatu pizka bat eraikinaren esanaia, ez ukitzeko garrantzitsua den deus horrekin konformatuko ziren. Baina atzera jotzea, hori ez, resignifikazio batean kostatzen zait ikustea. Aizu, laburrean eskatuko dizkizut erantzunak. Sarasate pasealekuaren proiektua onartu da, plataforma bakarra izanen du, emezki guzutxetasun gehiago, motzean. Pues Sarasate pasealekua nik uste dela legealdi honetan proiektu izarra, izango dugu pasealeku bat bateratua, benetan irisgarritasun handiarekin, ezirik gabea, luzapen alde zaharraren luzapen naturala, izango dena plataforma kota altura berean, orain arteko zuaitzekin, baina gainera hor aldatuko da, hiri diseinua, ez duen diseinu urbanistikoa, eta gainera inkorporatuko dugu modu zoragarrian gainera Oteiza eskultorearen eskultura bat, eta Sarasateren hori ez, violinistaren, violin jolearen eskultura. Nik uste dut benetan proiektu zoragarria dela, lortzeko berriro izatea garai batetan izan zen moduan Sarasate pasealekua Iruñeko bigarren bihotza Gaztelu plazarekin batera. Santuzeleko biribilgunea auzoa lauzatitan banatzen duen biribilgune rotonda hori zertan aldatuko da, nolakoa da proiektua eta zenbat iraunen dute lanek? Bueno, martxan dago hori ere, ja badago nolabait egutegi bat hori hortan aurrera egiteko, orain badaude 3 proiektu, aukeratu direnak, eta orengo fasea da, hori hiritarrak egiten ari direla haien ekarpenak. Komunean dituzten proiektu guztiak, zera da, lur azpitik joan beharko dela geroko Nafarroako etorbidea. Erripagaina, auzoari dagokionez, ezaguna da, laudalen ardurapean dagoela, Eguesibar, Uarten, Burlata, eta Iruñea. Auzokoak kexu dira zerbitzuak eta azpiegiturak eskasak direlako. Hiriburuak irensteko aukerarik ikusten duzu? Begionez ikusiko zenukete Erripagaina Iruñean sartzea? Bai, dudari gabe. Hortan diozun bezala gauzak alderantziz egin dira, lehen errentagarritasun ekonomikoa bilatu zen, eta ja hori lortu zenean, kasi orduko udalek ahaztu zituzten auzokideak eta zerbitzuak, ezta? Bera gauzak egin ziren alderantziz. 2025 urte klabea izango da Erripagainarako, eta Iruñan hala nahiko balukete hiritarrek, Iruñak gustora hartuko luke beste auzo bat bezala. Oso ongi, haizu, Beloso, aldapa horretako korridoria edo bidegorria amaitzen ari da, edo amaituta dagoeneko, ez da? Bueno, hori da, epeak betetzen ari dira baita ere,
martxoan aurre ikusia dago ja amaituko dela, eta orain prozesua, oraingo fasea da, hori zuhaitzak landatu behar direla, 4 metro eta erdiko zuhaitzak izango dira, nahiko osatuak, eta beraz, espero duguna da, ahalik eta lasterren, berriro, hori itzalpean pasa halko dela aldapa horretan. Genituen galdera gehiago, ez da, Donapea auzo berria, ez da, 21. mendeko Iruñeko lehenengo auzoa. Aukera polita, Donapearen aukera oso polita egiteko 21. mendeko auzo berri bat ex novo zerotik egina, ez? Nik uste dut aurrera egingo dugula, komplikatua da, gauza asko neurtu behar dira horretan, baina desblokeatua dagoen prozesu bat ere bada. Joseba Ziron, mila eskera unitz, Euskal Herri irratira etortzeagatik, urte bat karguan egin duzun honetan, urrengo abenduaren aurretik ere nahi zaitu hemen. Nahi duzuenean. Agur. Agur.